Jeremias profetaren liburutik. Liluratu egin nauzu, jauna, eta ni zure lilurapean erori. Bortxatu egin nauzu eta menderatu. Barrekari gertatu naiz egun osoan, burlaka ari zaizkidena. Hitz egiten dudan bakoitzean, garrasi egiteko da. Indarkeria eta zapalkuntza salatuz hotza egin behar dut. Jaunaren hitza irain eta iseka bidera diretzat egun guztian. Hau nionen ere baitarako. Gogoratu ere ez dut egingo. Ez dut gehiago haren izenean hitz egingo. Baina orduan, sua bezala zerbait sentitzen nuen barruan. Ezurretaraino erretzen ninduen. Saiatu nintzen ura itotzen, baina ezin. Jauna bezana. Jauna dut hartzai, ez naiz ezer, beran, larre guriltan, atsedenezko urbizitara ark narama tan bizkortzen ditarima. Jauna dut hartzai, ez naiz ezer, San Pablo apostoloak erromatarrei egindako zenideok. Jainkoaren errukiagatik eskatzen dizuet eskain dezazuela zeuen buru opari bizi, santu eta jainkoarentzat atzenik gabe. Hori da egiazko zuen gurtza. Ez egokitu mundu honen iritzietan, baizik eta eraberri zaitezte zeuen bentsat, era aldatuz. Horrela bereizi ahal izango duzue zer den jainkoak nahi duena, zer den ona, atzemingarri zaiona eta bikaina. Jauna esana, Aleluia, aleluia, aleluia.
Jesus bere ikasleei azaltzen hasi zitzaien, beharrezko zela berak Jerusalemera igotzea, eta han asko sufritu behar zuela apaiz duen eta lehitzen zuen aldetik. Hil egingo zutela eta hiru egunen buruan piztuko zela. Orduan, Pedro, Jesus aparte hartu gogor egiten hasi zitzaien. Inolan ere ez, jauna, ez zaizu horrelakorik gertatuko. Baina Jesusek itzulirik esan zion Pedrori. Alden dio ondotik Satanás, oztopo zara niretzat, zure asmoak ez baitira jainkoarenak, gizakiarenak baizik. Jesusek esan zien, gainera ikasleei. Nire ondoren etorri nahi duenak, uko egin giezaio bere buruari. Han bezala dutzea eta jarrai bezala. Izan ere, bere biziako de nahi duenak gartu egingo du. Bere bizia negatik galtzen duenak, ordea, eskuratu egingo du. Zertako du gizakiak mundu guztia irabaztea bere bizia galtzen badu. Eta zer eman dezake gizakiak bizia berriro eskuratzeko. Izan ere, gizonaren semea bere aitaren aintzat beterik etorriko da aingeruekin eta orduan bakoitzari bere jokamidearen arabera ordainuko dio. Ampak esana elkartean eta elkartasunean bizitu behar dugula gure fedea. Akaso
una palabra que nos interpela a cada uno de nosotros y que es actual en todo tiempo y lugar. Vale para cualquier cultura, para cualquier continente, para cualquier época de la historia. E incluso si apareciese vida en Marte o en Júpiter, valdría igual para los habitantes de allí, porque la palabra de Dios es viva y eficaz y siempre nos interpela a nosotros directamente. Por eso, y también tenemos que ver que no, aunque no la podríamos entender evidentemente de una forma contradictoria, porque la palabra de Dios no puede contradecirse, o no la podríamos entender de una forma incoherente, sí que podemos entenderlo de una forma personalizada, es decir, se adecua a la persona, se adecua a su situación de la vida, se adecua a la cultura y al tiempo de cada lugar la palabra de Dios, porque como decía antes, es una palabra viva. Por eso la misma palabra puede interpelar en modos distintos. Por ejemplo, esta que hemos escuchado hoy, este pasaje del Evangelio que hemos escuchado hoy, tuvo una importancia fundamental para San Francisco Javier. Cuando San Ignacio de Loyola le recordó estas palabras del Evangelio cuando estaban en París, los dos estudiando, San Ignacio ya con un cambio de mentalidad, ya queriendo fundar la compañía de Jesús, etc. Pero San Francisco Javier buscando ser un jurista importante que estaba estudiando en la Universidad de la Sorbona, de las importantes de la época en París, y cuando le recordó estas palabras, ¿de qué te sirve ganar el mundo entero si pierdes tu vida? Dios le tocó profundamente el corazón y le cambió completamente el ritmo de vida. Este esanai guztiori gauza bera edo efektu berbera egin behar digunik. Guk San Francisco bezala dena utzi eta Indiara edo Txinara edo joan behar digunik. Ez dut hori esaten, baina bakoitzari bai deitzen digula jagoikoak hitz honen bitartez gure egoismotik alde egiten saiatzera. Besteengan pentsatzen saiatzera. Besteen alde jokatzen saiatzera. Gure bizia besteen mesederako erabiltzen saiatzera. Eta besteen alde eginez ere gure aldeari gara. Gure buruari ere mesede egiten diogu. Hori da Jesusek gogorazten diguna, Jesusek ulertarazten diguna. Besteengan pentsatuz, besteak zerrituz, besteei lagunduz, denen poderrea erabiliatuz, gure buruari eta gure gizarteari ere mesede egiten dioguna. Bai, mundu hontako bizitzaren
Mongolian dago, bidai apostolikoan, historia osoan, area jatzen den aurreneko aita sartua da. Beharekin bat eginik, bere bidai horrek fruitu ugari eman izan. Eska dezaio jaunari. Pedro Ángel Murillo, Inmaculada Laguna, José Francisco Zabiel, José María Zabala, Socorro Jauregui, José María Olano, Lourdes Narcue, Osinara familiko hildakoak, Munarriz familiko hildakoak, Arzuaga Askarai familiko hildakoak, Garaikoa familiko hildakoak, Arozaldea familikoak, Luis Saizar, Juan Arangoa, Luis Mariezkurrena, Iñaki Mariezkurrena, López Garro familiko hildakoak, Osinara Sala familiko hildakoak, Ostokaitz Basariko hildakoak, Eizagirre familikoak, Zubiondo familikoak, Jose Saizar, Eloki Perkaz familiko hildakoak, Fermin eta Jesus Zia, Antonio Goñi, García Lena Legarra familiko hildakoak, Maria Salaberria, Jesus eta Jesone, Artoa Matxai familiko hildakoak, Aitene, asteotan izaizkigu gure parroketan bi sakristana izartakoak, Lourdes, Belarrizan, Areso eta Mila Lizeaga Ataiun, haiek ere gogoan hartzen ditugu. Danak gure jaunak bere baitan hartu eta handik gureak egin dezaten. Eska dezaio jaunari. Entzun aita ona, bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Sakramentuetan irudiz ospatzen duguna, zure indarrak bere betera eraman dezan. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Jaunari.
ezazue eta jan guztioketatik. Hau nire gorputza da, zuentzat emango dena. Era berean afalduak karizaturik, berriz eskerrak emanez, ere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztioketatik. Hau nire odolaren karizata da, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztue hau nire dena. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Gaur, Kristok heriotza garaitu, eta bere bizi irezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea, ospatzera emendua. Eramazun maitasmosora Frantzisko gure eta santuarekin, Frantzisko gure gozenarekin, eta ez gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pistiko itxaropenean joan diren gure senideak. Odeziki, Mila Liceaga, Lourdes Belozarán, José Antonio Lasa, Pedro Ángel Munduiro, Inmaculada Laguna, José Francisco Ceapiain, José María Zavala, Socorro Iraudi, José María Orano, Lourdes Narcue, Osinaga familiako difuntuak, Munarri familiako difuntuak, Arzuaga Azkarai difuntuak, Garaikoa familiako difuntuak, Arrozalea familiako difuntuak, Juan Luis Saizar familiako difuntuak, Juan Arangoa, Luis Mariez Currena, Iñaki Mariez Currena, López Garro familiako difuntuak, Osinaga Sala familiako difuntuak, Ostokaiz Baserrikoak, Eizagirre familiako difuntuak, Zuriondo familiako difuntuak, José Saizar, Beloki Perka familiako difuntuak, Fermín eta Jesus Zian, Antonio Boni, Gartenera Legarra familiako difuntuak, María Salaberria, Jesus eta Jasone, eta Artola Matxain familiako difuntuak. Eta hildako guztiak ere, han izan zeuden erpegi ere berritan. Erruk itzakizkigu arren gu guztio betiko bizia iriz dezagun, Jainkoren ama Maria Virginia Roatxoarekin, haren senar José Santuarekin, Apostolo Santuekin, San Miguel, arekin, eta izan guztietan zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean, gorez ezagun, Jesu Kristo zure zinaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita, jainkoikoa guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztian, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen.
bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Zuen bakea ekarri. Amen.
Perurako proiektu solidarioetarako eta garapen proiekturako eta olako gauzetako bialko dugu. Beti gure esan genezake gurutzen topaketa honek beti eukitzen du kutsu misolari hori. Gure garaietatik misolari asko sortu dira, leku askotarakoan izan dut dira, eta guk ere egizan hola bizik behar dugu. Ez gure bakarra bizik eta mundu zabalera begira, berean unibertsala baita. Eta orain bereikaz emango dut, gero San Miguel adoratzeko aukera izango zuen, eta despedi egingo dugu. Sarera betzat, sareraren joango geha, eta haitxeiko dugu gurutze despedi. Jauna zuekin eta zure espirituarekin dedika zaitzatela jainko guztia duna, aitak eta semeak eta Espiritu Santua.
Agur Mikel aingeru, agintaria undia, izan beti tronutzat, aralar mendia. Bakarrikan nahi degu, gure jangoikoa, fede bat bataio bat, bihotz bat osoa. Agur Mikel aingeru, agintaria undia, izan beti tronutzat, aralar mendia. Sante Mikael, Santa Maria, Sante Mikael, Santa Virgo Virginum, Sante Mikael, Speculum Justitiae, Sante Mikael, Virgo venerandam, Sante Mikael, Agur Mikel aingeru, agintaria undia, izan beti tronutzat, aralar mendia. Agur Mikel aingeru, agintaria undia, izan beti tronutzat,